Dela hemen jarraitu ikusita gainaz ze ondo ari diren jokatzen. Eta hori diot, izan ere, ofertak izan ditu Davis Bertansek esate baterako, Dairis Bertansek esan nahi dut, baina hemen jarraitu nahi du. Latavius Williamsek Turkiako eskaintza hori badauka mai gainean, baina ez du oso ziurgarri ikusten eta oraingoz hemen Bilbon jarraituko du eta behar bada denboraldia amaitu arte. Beraz, albiste honak baino ez, gaurko partida laster hasiko da, Bilbao Basket eta Valentzia aurrez aurre, hau da partidaren atarikoa. Bilbao Basket ate handitik sartu da Kanaria Handien jokatuko den Errege Kopan. Barsaren aurka erakustaldia eman da. Bilbotarrek partida bakarra galdu dute Mirillako egoitzan eta Armailak beste behin pozez ipriztintzen saiatuko dira gaur. Ez dute erronka erraza beltzezko gizonek, Valentziak betik gorako ibilbidea darama azken asteotan. Kopan egoteko beste garaipen bat behar dute talonjek eta top 16tik kanpo geratu izanagatik ligako plantilla luz eta fisikoenetakoa dute. Gainera listxuk osatu da eta denboraldi osoan lehen aldiz jokalari guztiak izango ditu Perasovitzak gaur. Ezin esan gauza bera Bilbao Basketi buruz Bertans baja baita oraindik. Latavius Williams ordea taldekideak laguntzeko prest izango da gaurkoan ere. Turkiarako irteera ez baita oraindik zehaztu. Errege Kopa ziurtatu ostean, Kanarietara serieburu joatea da Bilbao Basketen hurrengo erronka. 12. aldiz neurtu berrituzte edo neurtuko dituzte indarra gaur Bilbao Basketek eta Valentziak hemen Miribilan Bilbao arenan. 6 garaipen dituzte Sito Alonsorenek, 5 berriz Valentziarrek, eta esan dizugu estadistikari so eginez gero, lehen aldatu beharreko datua da. Azkeneko 5 partidak ligan galdu izanagatik Bilbao Basketek. Sito Alonsoren bostekoa ikusi duzu hor, Valentziarena ere begibistan, minutu eskas partida hasteko eta bostekoetan Kolon, Todorovic, Mumbrú, bi Todorovicak hain zuzen ere eta Urragi hasieratik ikustea behar bada adirazgarria, baina kontuan hartuta zer duen aurrean gaur Sito Alonsok, horre aproba txikiren bat egin nahi du hasieratik, ez Josean? Agian bai, ez, hiruko marra bilatzeko, badakigu ez zitala den, ez, marra hortatikan. Eta, bueno, noiz behinka probatzen du, ez, bostekoan Gruagi estatu batuarra, baino gutxitan ikusten dugu. Eta adirazgarriara berean, Perasovicen bostekoan, Nedovic eta Van Roson hasieratik elkarren ondoan astea, Lixuk bueltan bostekoan izango du, ze behar du erreferente bat eta nagusia eta sendoa Ukrainiarrak ematen baitu, Liusic eta Arangodi. Punta-puntako bostekoa, dudarik gabe eta denek izango luketenak, ez bakarri bostekoan. Aulkian daudenek ere, edozein bostekoan jokatzeko dira Endesa ligan, Valentzian. Bai, badirudi partido gogor baten aurren gaudela, ez? Bi entrenatzaile hauek asko maite dute defensa gogorra eta gaur nik uste eta aukera izango degula, ez horrelako defensa gogorra guztia. Zorionaren ajean murgilduta dago Bilbao Basket genion bezala 11 garaipen erdietsita, 3 porrote baino ez, eta Miribilan beste behin sarrera aparta. Bueno, kontuan hartu aste honetan Frantzialdean jaso ditugun albiste gaiztoiek, zatarroiek eriotzak tarteko minutuko isilunea izango dugu hemen Miribilan. Jesui Charlie, lema hori munduan barrena zabaldu da aste honetan, gaur bertan Parisen manifestazio erraldoia espero da, arratsaldeko 3:00. Gu gatozen kirolarloari dagokioguna kontatzen hastea eta Bilbao Basket eta Valentzian arteko partida hastear da hemen. Ez ahaztu era berean beste bi euskal taldek izango dituzten partidak 12:30 Sevilla eta Gipuzkoa Basketen artekoa. Eta arratsaldean Real Madrid eta Laboral Kutxa Baskoniaren artekoa izango da. Hemen berriz hasi da norgehiagoka, lehenengo jabetza etxekoen aldera. Kolon, partida handia jokatuta Barsaren aurka, lehen aldiz, asteko jokalaria izandakoa,
eta sekulako regulartasunarekin jarraitzen ari da. Sito Alonsok berak eskatutako antolatzaile izani. Deian Todorovicen birritzez dugu berriz ere gogora ekarriko, ze gura bai izan da asteko jokaldia, eta pixkanaka goraka datorren mutila dela aipatu izan dugu azkeneko astetan. Derego falta eskuratu du berak. Jokalari aparta, etorkizun izugarria daukana, eta badirudi, hobekuntza egin duela defensako lan hortan ere, eta horrek ematen dio aukera Sito Alonsoekin minutu gehiago jokatzeko. Josean, kontudatu zara nola kantxaratu den kantxara, eginez, horrela. Pozik zegoen mutila gero. Gustora. Eta aditz hemen, bueno, badero ditzeo zer gertatu dela Armailetan, jende asko bildu egin da. Bai, egia da. Segurtasuneko kideak ere urbiltzen ari dira, ez dakite... Bate lurrean ezan da dago, Adineko pertsona bat, antzako nortea galdu egin du, eta... Ikusten ari gara, irudi horietan, horre ezan da dago, Barra izagon partiarekin bi bitartean larritasunik ez duen zale horren gainean gertatzen ari dena. Erasoan da Valentzia lehen aldiz. Baloia zabaldu Van Rosonek. Ljusic. Honek Nedovici. Serbiarraren jaurtiketa bete-betean Saskibarrura. Eta Valentziarren ezaugarria zen hau, iaz, 3 marrati zeukan ekarpena eta ziurtasuna bide batez. 2-3, aurretik Valentzia. Arango dire markaeta zeukan Urragi, mozketa egin du Mumbrú, Ljusicekin gelditu, Ljusic ere, edo Lixu gobe esan da laguntza egiteko presen, baina Arango di hori indartsu sartu eta ies egin dio baloiak. Beraz, etxeko entzada berriro, jabetza. Kamila bat hemen prest da, Bai. Eta Kamila ekartzen sartzen ari dira. Beraz, eta egite zote den larri xamarra Armaietan gertatzen ari dena, Juan? Ikusiko dugu, baina bai, hartatze zerbitzuak heldu dira. Eia Sabovic bera ere gerturatu egin da. Ia esan ez dugu ikusi horren beste jendea dago inguruan, ezin dugula ikusi ez urte izan ditzaken pertsonak, ez zertatu zaio, baina bai, etzanda dago, konortea galduta, eta, bueno, espero dezagun lehen bailen osatzea. Bale, guk kantxan gertatzen ari dena kontatzen jarraituko du eta adi egon zu bitartean, Juan. Bien bitartean Ljusicek 2-5 iguarazi du markagailura, baloia eman dute bilbotarrek eta Ljusicek ondo baliatu du Contreras hori ondo bukatzeko. Lixuken aurrean Kolom, atzera egin behar izan du Andorrakoak, Bragiren laguntza hor, Bragi berriro Kolomi utzi jaurtitzea behartuta zegoen eta ondo bukatu. 5-5 markagailuan. 2 segunduko jabetza. Zeukan. Bai, baliabide guztiak ditu Berazubicek eta nabaritzen da, defensa gogorra, tensioz josita, eta ondo ari dira zaintzen kanpoko marra hori, baina azken momentuan Kino Kolonek lortu egin du, jaurtik eta hon bat. Zerbait esan nahi zuen Juanek uste, Bueno, bai, ikusten du dagoeneko gizon bat da, 75 urte bitartekoa, badirudi bintzat konortea berreskuratu egin duela, hitz egiten ari da, hori seinalona da, beti ere noski, eta, bueno, bai, horin lasai dago, jendea, hartatze zerbitzuak gainean ditu, baina buruarekin eta keinuak eginez, beraz, pixkanaka bere onera datorrela badirudi. Hala ere Kamilan dago eta imaginatzen dugu lehen bailen aterako dutela pabilloitik. Hortxe ikusten ari gara irudia. 5-6 bitartea markagailuan ipini du Nedovicek, bigarren jaurtiketa izango du Balkanarrak. Golden State Warriorsetik etorri berria, Endesa Ligara. Lehendik Europan barrena ibilitako mutia izan arren, gaztea oraindik. 5-7, Valentziak hemen bermatu nahi du Bilbon Koparako sailkapena, eta aldiz 12. garaipenaren bila joko du Bilbao Basketek, horrek zerrenda buru izatera ekarriko diolako Kopari begira. Normalean izaten duen garrantzia zohartuta Sito Alonsorenak, egon behar duten bezala xe. Nik uste eta aukera badaukala, gaur garaipena lortzen badu zerrenda buru izango da matematikoki eta badirudi, horrek ere beste aukeraren bat emango diola, lehenengo kanporak eta agian irabazteko. Falta bai, argia Ljusicek, Mumbruk baloia bera bota ala. Eta partidu porrokatu adurik gabe eta Valentzia ez da opariak ematea etorri. Bi garaipen baino ez etxetik kanpora orain arte. Bat Andorran puntu bategatik eta erosoago Zaragozan irabazi, baina denboraldi hasieran eta geroztik Kamuch. Ragi! Barkatu, Mumbruk! Ragi reboterako presen, Mumbrú berriz jaurtik eta urrutitik. Eta konfiantza osoz, eta konfiantza emango dio lehenengo irukori sartu izanaz, puntuak eta bazeukan, Dejan Todorovic,
ies egin dio baloia gazera baten, Bestela, segulako birritzea zen. Urrasak egiteko zorian, urruti xamar hartu ditu pausoak, eta hor... Baina desi hori, eskerronez ari dira oraintxe txalotzen zaleak. Hemen duzu berriz. Hor joan egin zaio baloia une batez, urratsak egiteko zorian bai, eta... Motz jauzia, bai. Atze xamarrean hasi du, lehenengo urratxori. Eta armailetik albiste lasaigarriak, Xavier Joseantz, antza izan duen arazoa sorbalda bere lekutik atera zaiola, hori oso mingarria da noski, baina, karo, guk hasiera nola etzan eta ikusi dugunean, pentsatzen genuen bihotzekoren bat edo emango ziokela gizonari, baina ez guztia izan da, sorbalda bere lekutik atera zaiola, eta bera ondo dago, eta, bueno, balen agian aterako dute hori sartzeko, baina, bueno, bere bizitzako entzat ez du arriskurik. Pozgarria da hori entzutea, Juan. Bien bitartean Valentziak bere horretan jarraitzen du, erasoko jabetza guztietan ziur dabil eta oso eraginkor orain arte. Barrosonek hirukoa sartu behi horreko jokaldian. Oragiren lehenengo saiakera, oragik ez, erreboterik ez zeukan Bilbao Basketek. Behala armatu du besoa Minnesotakoak. Baina genion bezala, Valentziak goraka dator, azitzen ari da eta iazko talde itxura hartuko te duen beldur naiz, Hori da Taronja gerasoan, Arangodi eta Oragi, kanpora atera behar izan du, denbora gainean iaia, eta besoak erabili ote dituen Arangodi, ari ziren eskatzen zaleak, Armaiorren kokatuta daudenak behintzat. Van Rosonek buska bat eman du jokatu gabe, hilabete terdi, lesio bat izan zuelako eta dudarik gabe Van Rosonen bueltak indar berrituko du Valentziaren joko antolaketa eta ziurtasuna ere ekarriko di gainetiko, ikusten ari garen moduan, Bai, ala dirudi, partida hor baten aurrean gaude, eta, aldaketa pare bat izan dira. Bixuk aukira, bazirudien zerbait bazuela, edo errenka, eta Todorovic ere bai, nik uste min hartu duela, azkeneko jokaldean. Babak eltsetik atera nahi zituen hor, Kolone bigarren aldiz ezin, Andiusic agertu da, tokia hartu, laburra. Errebotea Marko garrapatu eta falta Liusicena da. Duljevicekin ari zen borroka, baina besoa luzatu dena Liusic izan da. Eta errebotearen arloan, Bilbotarrak defentsako errebotean erakusten ari diren sendotasuna aipatu du behin baina goiagotan, baina pixkanaka ere erasoare begira Erbel ez dagoen arren bostekoan, aipagarria da Marko Todorovicen lana. 3 dagoeneko lortu ditu. Erasoan Bilbao Basketek defentsan bat ere ez, baina horrek badauka erantzun bat. Valentziarrek ez dute oraindik akatsik egin, orduan erreboteko aukerarik ez du izan, Bilbao Basketek zazpiaren azpian. Markok lehendabiziko 2 puntua jaurtik eta liberen marratik 10 eta 12 partida politia doa, bizi-bizi eta sendotasunez, orain arte behitza bai, sendo ari direlako bi taldeak. Akats gutxi. Van Rosonen sarrera, ezkerretik jo behar izan du eta hor behartu dutelako hortik sartzen. Kontrarasoan Bazetorren Kolon eta hori bertan bera utzi du Nedovicek. Disiplina handiko taldeak dira, biak. Entrenatzaileak ezagututa, disiplinaz jokatzen ez duena badaki zer daukan, aulkia. Bai, hori nahiko garbi daukat, erasoan nola jokatu berdan eta defensan gogor eta zorrotz eta tentuz egon behar dute jokalari guztiak, Perasovicek ere gaur aukera bikana dauka, bere baliabide guztiak erabiltzeko defensako lan hortan eta aldi berean Sito Alonsok bide hortatikan eramanten ditu bere partida. Perasovic kinkalarrian ibili da, zurrumurra zabaldu ziren bereziki Donostian eta Manresan galdu ostean eta kopako txartela kolokan zeukanean Valentzia Basketek hain justu ere. Sito bera ez ote duten deitu, hemen gertatzen dena kontuan hartuta, inork ez du alde egin nahi eta hori da albisterik onena. Eskaintzak egon badaude, baina tinko asko jarraitu nahi dute hemen jokatzen denek, baita entrenatzen ere. 11 eta 14 markagailuan. Kolon. Todorovicen blokeoa oso goian da. Etorri behar izan du laguntzera Mumbrú berriz ere urrutietik. Mumbruren bigarrena! Bitik bi! Bai, partidu txar batzuk jokatu ditu, puntu arloan, baina badirudi gaur Iparra aurkitu duela berriz ere eta partida borobila, hasiera honetan, jokatzen ari da. Nedovic. Pasabide ikusi du Duljevicekin ederki, lotura. Azkarra den eta zetrebea, nola jakatzen duen baloia
lurrea botatzen duen bakoitzan, ze ritmo aldaketak eta nola mugitzen duen, ez, talde guztia. Jokalari doaitxua da, orainikan partida honak eta txarrak uztartu ditu, erregulartasun gehiagoren beharrean, gaur bostekonekin uste dut ziurrago ari dela, ze Van Rossum eta Nedovic aldi berean ipini ditu, ustekabean Belimir Perazovicek, eta pixkanaka Valentzia inposatzen ari da, neurri txiki batean bada ere, falta horren behartu du Van Rossumek, Ragirena da, kanpora atera behar izan du, eta Herbel eta Raúl López aterako ditu lehen aldi Sito Alonso. Bai, aldaketa bikoitza bi aldeetan gainera. Alde batetik, Coulomb eta Ethan Grogi. Badoa zolkira Bilbao Basketen, eta Perazovicek bi antolatzaileak aldatu egin ditu. Guillem Vives eta Pau Ribas, Kataluniarrak, biak kantxara, Pau Ribas esan beharra dago. Azkeneko jardunaldietan bikain ari dela eta bera izaten ari dela taldeko jokalaririk baloratuena. Nik uste azken jardunaldietan ez denboraldi hasieratik ura bihurtu da erreferentea eta bereziki puntua pilatzen, aurreko denboraldien baina askoz gehiago dira. Ribas egikutu baina iritsi da Herbel, eta iesen jo baloi hori, Herbel eta Anduzitzen saiakera nolaia ere txalotu beharrean, Bai, defensa bikaina baina ere, ez, kanpoko marra hori ondo zainduta zeukaten, lapurtzeko zolia, ez, baloia ez dira azken momentuan ondo ulertu eta horrek eman dio, ez, aukera Valentziari berreskuratzeko baloi hori. Eta Sitok eskatzen du, noski, jabetza 24 segunduko eman diote orain Valentzia Basketi, zehantza kontrolpean omen zuen baloia Bilbao Basketek, hori ulertzen dute pailek, baina Sitok eskatzen du ez zutela inondik inora kontrolpean eduki baloia, beraz 6 segundo izango ditu orain Valentzia Basketek jabetza osatzeko. Arrazoia du Sitok eta ondo egin du hori eskatzen, ez zegoen kontrolik. Arangodik ipiniko du baloia, 6 segundoko jabetza genien bezala, Pau Ribas. Vives estudian da zain, falta egon ote den, Vivesek erabaki du segundu baten faltan. Pasea hemendik ikusi dugu, irakurketa garbia zen, eta inor ez da irten ura zaintzea, Vives zaintzea. Eta jarango diren blokeoa, Josenek aipatu bezala ikaragarria izan da. Eta hori ere bai. Paletaren kontra egin du puztu hor, Raúl López. Marko eta Duljevic, errez nagusitu da Montenegrokoa. Falta eskuratu du bide batez. Laugarren puntua. 3 errebote da honeko erasoan, jaurtik eta egarria Marko Todorovicek. Barçaren aurka behar badatzuen guztia ematerik izan, ziotelako utzi, baina egin beharreko abintza bete zuen eta joko hau talde lanean oinarritzen denez, emaitza hortxe da. Bai, eta nolako denboraldia ari den betetzen, ez? Oro har nik esango nuke denboraldi bikaina eta berak ere badaukala, ez? Eta jakitun da, ez? Nolako aukera daukan aurki. Arangodi, Linoisekoak bete-betean, buelta eman, ez zeukan inorre puntuak eta egiten. 17 eta 22, 5 puntuko aldea berriro Valentziarren alde. Raúl, baloia ikutu Vivesek, garrapatu dela ere Herbelek, Arangodirekin dago, 10 segundoko jabetza, ondo egin du mugimendua Mumbruk. Pasea behar bat ez da zehatza izan. Baina jokaldia intentzio guztierekin antolatuta zuten hor Bilbotarrek. Joan falta bestaldean, Andiuzitzena. Eta Vives eta Pau Ribas jarri izanagatik, esan beharra dago, bi hauek kontuan hartuta fizikoki arazo izan dituen Valentziak, denbora honetan askotan bostekoan ipini ditu Belimir Perazovicek. 17 eta 21 markagailuan, 2 eta 33 lehenengo laurdena amaitzeko. They want to attack our teammate. We have to be more aggressive and work better previously. Yes. En ataque vamos a jugar movilidad o 4 esquinas. Entonces, 41 no, 40 no, chip in, ¿vale? Josean, utxarte honetan Sitoren beldurra zera da, orain bostekoa txikiago dauka, eta Valentziaren azkeneko erasotan ikustera gara Raúl López zigortzen saiatzen lantolatzaileak. Bai, eta Perazovicek niko garbi dauka, ez, zer egin behar du. Bi jokalari txikiekin hasi du partida, bi jokalari txikiekin jarraitzen du. Erritmoa beak inposatu du orain arte, zalantza gehiago ditu Bilbao Basketek, akats gutxi egin du orain arte Valentziak biko jauziketa bat bakarrik bota du kanpora, ez? Beste guztiak barruan sartu ditu. Libratuta beste bat, Eskerrak Vivesek asmatu ez duen, ondo landutako erasoa zen berriro, Hor, Duljevicen aurrean, sartu alaren dabiziko 2 puntuak, hor bi gauza zituen buruan, txapela garriko aldi,
faltaren bila joko alde, Saskiaren bila jo du suediarrak. Bai falta suediarra berak eta Saskiraketak. Hor laguntza behan du xamarazi du egiten, baina oso bizkor sartu dulako Joan Bibes. Lehen aipatu zu ez, bi jokalari txikiekin ari dela jokatzen momentu honetan, bai Borja eta Raul López, Sito Alonsoren taldea eta behin eta berriz ari da jokatzen, ez, buruz barnekaldia bilatuz, eta hor bai zailtasunak izango dituztela, ez, bazirudien momentu batean zonakako defensa nahi zuela jarri, ez da horrelakoa, buruzkoa da, eta orain arte talde taronja nagusitzen, nahiko erraz. Eta behar bada hori ikusita, Perasovicek, Ljusic kendu eta kantxara Sato atera du. Andiusicekin parekatu dena injustu. Raul, Andiusic. Itze politia bota ditu aste honetan Raulen gainean Andiusicek. Bikaina, baloia babestu, pausuak ondo neurtu, saskibarruan sartu, taulaz bitik erabaki du Andiusicek, jokaldi paregabe hau ere. 21 eta 24. Andiusicen ziren lehen aurreko utxartean Sito Alonsoren hitzak, entzun duzu agian ez, alegintzen ari direla honentza basketeko jokalariak, bere aurka jotzen erasoan pikan rola bere aurka jokatzen Andiusicen aurka eta latxe esan dio jokalariari. Uste dutelako zu defenditzaile txarra zarela, baina ez zara defenditzaile txarra, are eta guztiz ere bere beste taldekidei esan die laguntzeko, ez, agian defentsa horretan laguntzeko Andiusici, baina horixe azpimarratu du Alonso. Bere aurkari direla uste dutelako Valentziakoek defenditzaile txarra dela. Bueno, bere ezaugarria da saskiratzailearen ezaugarria. Zer dauka hemen Bilbon? Sito Alonso kontrako eskatzen du. Lehenik eta ben, atzean, gai dela, eman barrekoa ematen hasteko eta hori ematen ari da eta behar bada bere ezaugarri aldaketa horretan ez ditu espero zitekene puntuak sartu orain arte hemen Biribilan edo Bilbao Basketekin hobe esan da. Raul Lópezek lehendabiziko saskiraketa behala ohartu da teokala inorre oztopori jartzeko bide horretan eta pirinderan erabaki du ohi duenez Bibes eta Raul nor baino nor gehiago, baloia ezkerrera, Ribas dagoen lekura, ezkerreran agertu da, Sato bita pentsatu gabe, orain Irukoak ez ditu inerre sartzen talde taronjak, errebotea ondo kontrolatu du Latavius Williamsek, bai, Latavius Williams, Bilbon jarraitzen du, Irukoa! 26 eta 25, errebotea zaindu, sistema ondo landu, eta Iruko marratik bukatzea jokaldi bat, beti ere pozgarria da. Partia ikusgarria, ari gera ikusten momentu honetan, zoragarria, zondaki potoloak lortzen ari dira bitaldeak, eta ez defensa txarrak direlako. 9 minutu daramatzagu, partidua bide horretatik balin badoa, benetan gozatu egingo dugu, ze 9 minutu daramatzagu. 26 eta 25. Todo el mundo puede hacer que quiera. Este chico nos ha metido 7 puntos en 2 minutos. ¡7! Ninguna concentración tenemos. Bien ataque. Un poco tranquilidad. Jugamos próximo ataque. Escucha. Próximo ataque. Jugamos. Box rojo con Boyan bloquea y te abres abierto para tirarla. Y da igual, que lo tira, que sabemos que jugamos. Albalor jauna, kafea mikustu zaio Benimir Perasovic'i, berrez mikatza da baina. Ospina bihurtu zaio. Minutu eta 4 segundo geratzen dira. Markagailuan bat aurretik da, goitik Bilbao Basket, Irukoa Borgek gauzatu ostean. Aguilar kantxara, 200. partida gaur Endesa-ligan, eta lehendabiziko puntuak zergatik sartu zituen 2006-2007 denboraldian. Raul Lópezi galetu egin bertzaio. Raul Lópezek eman zion pase zoragarria Real Mari Unicaja partidan. Duljevic, ohikoa du, jaurtiketa hori, ondo harrapatu errebotea Erbele, hor da Raul López. Badaunako arrobitik ateratako bi antolatzaileak orain, aurrez aurre, Bibes eta Raul López. Bor, Williams, Mozketaren zai. Andiusic eskatzen ari ze, Raul etorri da laguntzera, Raulek erabaki eta ez daki falta ez duten izan, Ez eskatzen duerak, egon hori, gaine jokaldiaren gainean zegoen epaia, baina ez du zait ikusi. 28 eta 25, txamponaren buelta dator pixkanaka, Iruko marratik orain asmatzen ari dena, Bilbao Basket bai da, Pau Ribasen biko saskirak eta 29 eta 27, berriz ere utxartea 19 segundo geratzen bai dira, jokalde antolatu nahi du Sito Alonso. Atzo goan izan Obradoirok oraindik aukera badituela kopara iristeko, oso urria dira egia esan, baina etxean
bere lana bete zuen Andorra mendean hartuta. Hor bien bitartean, Raúl Lópezen hirukoa. Screen for Raúl en Tobías. Presión. Sacan de fondo, sí. Latavius screen for Raúl and Axel. Axel come here to receive the ball. After play hand off with Raúl. If they are defending man on man, we play. Chipi, directo. Up. No, sorry. Chipi regular. We try, and Latavius play the screen. ¿Vale? If they are defending zone, you try to receive it. If they are defending zone, we play 41. Autoestimuaz gainezka dabil Bilbao Basket. Berdin zaio norduen aurrean. Barcelona deitu, Real Madrid deitu, edo pixkanaka indar berritzen ari den Valentzia aurrean izan da ere, bosta jola. Hemen etxean, agintzen jarraitu nahi du, izango beba. 29 eta 27. Eta erasoan, lehenengo laurdenaren ondarrean. Bat biru bateko defensa jarri du Perasovicek. Raúl, irakurketa egin du. Errebotea luze irten. 2 segundu jartin behar du Pau Ribasek. Eta zuzenean, kanpora joan espaldin bada baloi hori, taularen goikaldean jo du. Etekinik ez beraz, utxarte horren ostean, eta markagailuan lehen bezala gaude. Lehenengo laurdena bukatuta, 29 puntu ditu Bilbao Basketek, Valentzia Basketek berriz, 27. Gaur eguerdian partidarik goiztiarren hause dugu, hemen 12etan abiatu dena, Bilbao Basket eta Valentziaren artean. Ordu laurden beranduago hasi da, Zaragozako norgehiagoka, eta Zaragozari ez dakit ez ote zaion aldapagoran eta gehi gainera ipini. Eman beharreko urrats hori, azkena, ze utxe eta malau galtzen hasi dira. Mainoak Herbalife Kanaria Handiaren aurkako partidan, Beharraren ondorioak izango dira. Urduritasuna, esan dezuna, oendikan ziurtatu gabe, kopako txartela, eta gaur Kanaria Handia badirudi nahiko lasai, eta nahiko ondo ari dela jokatzen. Erregulartasunaren bilabide batez, haiek ez dute premia handirik koparako zelkatzeko kopa hartuko dutelako, baina azkeneko 2 astetan, Aito Garziarren SSek garaipenak eskuratu ditu, eta ez dute du 3. eskuratuko eta Zaragozaren itxaropena zapuztuko. 4 eta 20 da, han partziala. 29 eta 27rekin. Hasi da bigarren laurdena Bilbaoarenan. Aldaketari egitekotan hortxeta nagusiena Lontxar, aita izan dago ostiralean, dagoeneko kantxan ipini du Perasovicek. Lontxarri eman dio hain zuzen ere baloia Bibesek, oso bizkor ari da. Barrera aldeoietan eta defentsa ajustatzea zailtzen dio Bilbao Basketi, Bai, lehen Perasovicek purrusta da bota dio ustarte batean, zuzentzeko beto taldea, pazientzia gehiago, defensa gehiago egiteko, baino, erasoan ere oso ondo dabilen antolatzailea da, eta oreka bilatu beharko du, baina orain arte oso zuzen ari da agintzen bere taldeari jokaldiak Guillem Bibes. Ondo atera du berriro Aguilar. Oblari ziurra da distantziarretatik, berrungarren partidara iritsita gaur, kale egin du hor, erasoan dator eta Williamsekin jokaldi paregabe izango zelakoan, ez dio baimenik eman Lontxarrek, estarbilekoari. Falta egin baitu, Lontxarrek. Normalean oso hor defenditzen duten bi taldeak dira, baina, aldi berean esan behar dugu, momentu honetan, erasoko jokoan, zenbaki borobilak lortzen ari direla, biak ala biak, eta disfrutatzeko partida daukagula, aurrez aurre. Ni disfrutatzen ari naiz. Bai, partida bikaina ikusten ari gara. Juan ez dakit, isil-isili dauka. Bai, disfrutatzen. Haien horregatik, Adi. Eta jendeare, bai. Bai. Bide batez esan, bete-beteta ez, baina aia dagoela, beste behin itxura paregabea duela miribilak gaurkoan. Jai giroan jarraitzen dugu hemen. 30 eta 27, falta izan dugu, eta Monbru itzuliko du kantxara. 3. falta, Agifitxan. Horregatik aldaketa egin behar izan du Sito Alonso. Griperekin jota, ibili da azte barruan. Tala ere lehenengo errotazioan ipini behar izan du. Bere entrenatzaileak, Raulera aurratuko zaio.
Hor indarrez etorri da Bibes, gaurre hartu dio Legez, Aguilar, Bibes eman, Aguilarri berriz, Aguilarrek urrutitik, bietan kale, falta egitekotan egon da Orlontxar, Munbru eskerrak rebotean aurretik zen, baloi hori babesteko. Irugoiti Bilbao Basket. Bilbao. Herbel, kapora dator Munbru. Mozketa Borgek, ez da usartu Munbru pasea ematen, berri hori saiak eragin behar. 6 segundo, argik eta eskatu du. Baina horre bi gizon irten direnez, Bor, ez! Behala hartu da, bi gizon zetozela Raul Lopezen gainera eta Borgek hartu behar izan du ardura guzti. Defentsara berehala bildu dira, Valentziak estatikoan jokatu beharrean da. Ribas, datorren bezala gelditu, bertatik jaurti, bertatik asmatu. Zesasui puntuan dagoen, Pau Ribas. Rafa Martínezek garai batean zeukan aginte makila, denboralenen hasieratik hartu du. Eta ikurra bihurtzen ari da bide batez Valentzia honetan. Mozketa orain Munbrukekin, kanpora atera zezakin hori. Falta Satorena da. Eta behintzat helburuetako bat lortu du, baina Tobias Bor egia esan egin du mugimendua politia zen, bakarri zeolako kanpoan zain. Bai, baina hor Munbruk ez du aukerarik izan, bikoizteko eta ateratzeko baloi hori inguratuta zegoelako. Bi eta bateko defentsa egin diote, ondo ikasita dauzkate, Munbruren mozketa horiek eta Valentziarren defentsa horren arte bikaina. Exigentzia handiko partida da, Bai. Beste behin, bai. Pentsatzen dut porcentaiak jaisten joango direla pixkanaka, baina hala ere defentsak gogortzen. Topikoa baino ez da baina txorakeria gutxi, Bai, gaur bai. Eta ritmo honetan jarretzen baldin badute, agian duela 2 urteko partida, edo markagailua errepika dezakete, orduan Valentzian jokatutakoan, 113 eta 111 erabazi zuen Valentzia Basketek, orduan Daljevicek sekulako partida egin zuen, alde batetik, Alex Munbruk ere bestean. Eta errezeko falta. Garria izan da, garria. Arritzen hauen ala ere, Emasek hartu erabakia, Redondo jokaldiaren gainean zegoenean. Guk ikusi dugu Lontxarren falta birasua, bultzada, hemen. Borrekin ari zen, inguratuta zeukan, zira batian. Eta naiz eta gero ere etorri den beste bat, baina aurrekoa zen falta. Irubutu baldea. Ikusi eta segiturarekin ari den Valentzia, Borge gaur minutuak eman beharko ditu kantxan, Bai, ala dirudi, bi jokalari txiki eginen nire jokatzen partida oso. Harik eta egin diote Latavius Williamsi, Aguilarren aurrean. Lastima ero Raul Lopezek egin duen lehendabiziko mozketa ikusi izan balu Williamsek. Van Rosonerne onda eta aukera izan du, Osta ikutzeko baloia eta azken momentuan atzamar puntakein, ikutu du Raul Lopezek. Gioz eta zorrotzago dira defentsak eta puntuak pilatzea zailtzen ari da bide batez, alde batean zein bestean. Lontxar, Kroaziarrak Satori utzi, ez du inungo arazorik, saskira begiratu eta jaurtitzeko. Eta bide batez, mesede egingo dio Bilbao Basketi, erabaki azkar horiek hartuta. Bor, baloia bera, Williamsek harrapatu, ies egin dio baloiak, baina Sato ikutu delako. Eta Sato ikusi dugu jaurtitzen atzeneko, erasaldietan. Lehen aipatu duzu Duelman eta Lafayeten utxunea pairatzen ari direla, baina jokalari honen errendimendu beherakada ere hori pairatzen ari dira bere gabe, iaz ligako revelazioetako bat izan zen, baina aurten ezer gutxo egiten ari da. Duda mudatan egin du jaurtik eta Borge, Josean. Van Roson, iruko marran itxatxita, Van Rosonek asmatu, Belgikakoak ematen izkio puntu bila, Valentziarrei distantzia horretatik. 32 utzi du markagailua, berdin duta injustu ere. Raul, lasai, Munbru irten da, eskubiko aldea eman dio, Raul, bikaina! Zer mugimendu da. Ziero engainatu du, keinu batekin, eskubi aldera, eta buelta erdian aukera izan du, bakarrik gelditzeko. Keinua aurrez Munbruri egin dio. Jokaldi hori nahi zuelako, Lontxar, atzan gelatu da Latavius Williams, falta Munbruren edo erasoan. Berriro. Bai. Herbel zain, beti bezala. Beti lortze ditu eta Barçaren aurka esate baterako aurreko astean, lau lortu zituen. Eta aukera doa orain.
aldaketa bikoitza egingo du eta taktikoa guzti. Munbruren falta ere bazegoen, baina lehenik Erbili egindako falta erasoan adierazi dute epaile. Behartzen moduan. Eta egal pivot moduan jokatuko du orain hain zuzen ere Alex Munbru. Desgaste handiko partida, Valentziarrek albali badute hemen bermatu nahi dute koparako sailkapena. Azken egunerako etxeko lanak utzi gabe eta Bilbao Basketen helburua genion bezala zerrenda iburu izatea izango da. Begiak igurtzi behar, hori gertatzen balin bada. Asko eta asko, esan nahi dut. Eta gu barne, Bai, inor gutxi espero genuen, horrelako... Berriz ere, Alex Munbru, hirugarrena sartu du, 3-tik 3. Bomba altu hauek, sartzen direnean, zara eta entzuteazte, gozagarria den. Erasoan Valentzia, Van Roson, honek ere iruko marratik, ez. Baloia ikutu du, Dejan Todorovicek, Van Rosonek harrapatu, arango diek eman da. 37 eta 32, 5 puntu goiti Bilbao Basket. Valentziarrek ezin dute orain, erasoa nahi duten moduan antolatu Van Roson, honek hartu beharko du ardura hor. Sarrera, baloia ustea zaila zen, Dejan Todorovic irtenda, kontrarasoan dator. Azkar, Satoren aurrean, baloia labur rutzi, eskerra Williams iritsi den. Berriz erasi behar jogaldia, txaloak. Ze desioa dokat Dejan Todorovicek. Nik uste nahi zuela bigoiztu baloia ez du ikusi garbi azkenean beak... Ondo sartu da Kolon falta, Van Rosonek. Tu balio zazpiraketa, ez da San Jose. Bila aurriketa libre izango ditu, hala ere. Zentu du nahi da jokatzen Kino Kolon. Tautxarta askatu du Perasovic. Dudari gabez, 5 puntuko aldea lortu dute Bilbotarrek, eta gainera orain bila aurriketa libre izango ditu Kolonek, 5 minutu atxen aldira iristeko. Camiseta. Y no volvemos atrás, siempre falla Manolo. Lehenengo laurdena bukatu da Zaragozan, 19 eta 30 Herbalife nagusi. Eta bestalde, dagoneko abian da Sevillako partida eta lehendabiziko 2 minutuetan Ponsarnaurenek 5. martxa sartu edo 6. sartu dute eta 2 eta 7 horreatu dira dagoneko. Ea partida luze xamar egiten ez zaion gaur Gipuzkoa Basketi. Espero ezagun ez, neko ondo hasi du partida, hala dirudi, 2 minutuan 7 puntu, eta esan duzu moduan, noiz behinka hasten ditu, horrela Gipuzkoa Baskete partidak, eta espero ezagun, emaitzon bat lortzea gaur Sevillan. Josean, Miribillako palkora begiratzen hasita, zuhurtasuna, eta oinak lurrean daudela antzematen da hor, Bai, niko garbi. Ze diru arazoa ez da desagertu, baina kirolarloan gozatzen ari gara, gozatzen ari diren bezalaxe bai jokalariak baita zaleak ere. Eta horrela jokatuta, bazesanik ez. Zazpi goiti Bilbao Basket. Julevic, kanpora dator Rivas. Azkar mugitu dute batera eta bestera. Sato iritsi da, baina Kolon ere bai. Eta orain uste kontrola pixkanaka beltzezko gizonak hartzen ari direla. Ze presaren presaz ikusten du Valentzia. Pase aliz, Kolonek, izan duen bigarren akatsa da hau. Bai, zati honetan. 7 eta useko parziala, sartu dio Bilbao Basketik Valentzia Basketi eta badirudi hor zalantzak somatzen ari garela, talde taronja ez da oain hain eroso jokatzen ari eta oain bai dituela zaitasunak, erasoko jokortan oso ondo ari da defenditzen Bilbao Basket orain arte eta badirudi azkeneko jokaldi honetan akats bat egin duela, baina hala ere oso ondo ari da jokatzen. Bolada honean ari diren bi taldeak hemen aurrez aurre, 3 partida jarraian daramatza Bilbao Basketek, 2 berriz Valentziak, eta demoralnetan gehienez hori lortu dute 3 jarraian irabaztea. Beraz, demoraliak aurrera egiten duen enean, ondo dagoenak, sensazioiek berretsi egiten ditu. Kolon, nundik pasade, urratxak, ez dakit ba. Egia esan, egin duen sarrera bi jokalaien artean, arriskori bazeukan. Pasabidea lortzeara, alegia. Aukera joko du, ez, Raul López. Atzenan Raul López aldatuko. Tobias Bort, aspaldiko batez, minutuak batzen gaurkoan.
Azkeneko 3 jardunaldietan duela 3 Obradoiren kontra ez zuen bateri jokatu, eta aurreko bietan batean minutu bat eta bestean 4 minutu baino ez zitu jokatu suediarrak, baina gaur bai, gaur zuek aipatu duzu, bi antolatzailerekin ari da minutu luzez Valencia Basket, eta horri aurre egiteko suediarraren parte hartzea handia izaten ari da gaurkoan. Entrenatzaile hartu behar dute erabakia ikusita zer dagoen aurrean, eta gaur genion bezala Borgek minutuak izango ditu. Duljevicek beko zutoinean lantzen ari da Todorovic, laguntza ondo Borgek, eta emaitza hortxe da, ona Bilbao Basketen alde. Ondo marra zapaltzekotan egon da Kolon, zalantza zituen Duljevicek, egiten dituen falta leloietako bat, esker honekoa, Beste bila hortik eta oparitu dizki. Bai. Perasovicek ezin sinetxi. Perasovich pozik. Bere jokalariarekin. Lixuk egin aproba egin du hasieran eta Lixuk ez zaitu iruditzen ondo dagoen, ego izan behar nizun. Bai, lehen beroketa batzuk edo estiramentu batzuk egiten ari zen, eta ez dugu sasoi puntu honenan ikusten Ukrainarrak kontuan hartu behar dugu hilabete eta erdi. Piskat gehiago eman duela jokatu gabe, eta pixkanakak gustako zaio bere nomena, bere sasoi punturik onenera itzultzea. Azkeneko 2 urteetan gutxi jokatu du, sendatu den bakoitzean berriz ere apurtu da. Hala ere, 6 denboraldi daramatza Valentzian. Valentzian sekula, atzerritar batek eman duen enpe luzerik burutu da honeko Lixuke. 39 eta 34, 5 puntuko aldea, Duljevic, Marko Todorovicekin, lehenko jokaldi berean, horren ez dago laguntzarik, eta laguntzarik ezean, hori lortu du Duljevicek. Fondoa estarrian jarri dio, Duljevicek. Hori ere egia da. Todorovici. Ondo ezagutuko dut elkar. Montenegroarrak. Kinu bat egin dio esan ez, jo. Marko, hortxe dira berriro. Nor baino nor gehiago, baina bestaldean. Mumru, faltarria arangodik. Beste bila urtiketa. Berriro sato deitu du, Perasovicek. Zago bat ere gustora, bere taldearen jardunarekin batik bat defentsan, orain kontu eske arango diri. Eta sato agian Mumbrú defendatzeko. Bai. Dena den komunikazio aldetik, alde batean ikusten nahi zen komunikazioa eta bestean dauden purrustadak deigarriak iruditzen zaizkit. Bilbao Basketen denak zentratuta. Eta Valentzia noiz behinka entzuten dira eta ikusten dira ikusi nahiz ditugun begirada batzuk, Bai, Perasovicek uste zuen baino demoraldi okerragoa darama, eta agian presio gehiago dauka horregatikan, jokalariek ere badakite, ikusita nahi zen demoraldi gorrobilean jokatu zuten, urtean zaitasun gehiago dituzte, eta beste aldean gertatzen ari da, uste gabeko demoraldian jokatzen ari dela. Partidu bikaina jokatzen ari da Alex Mumbrú, oraingo 13 puntu, 18 puntuko balorazioarekin txalo artean aurkira. Duljevic, Ribas, beti eskubitik egiten du, eta hortikan gelditzen den bezala, gelditzea ez da erresa, hori ondo menperatu barran da, ze lortu dituen 6 puntuak modu berean, sarrera hasi eta bapatean gelditu, hori ez dago defendatzerik. Hor, 2 puntuko aldea. Deian, Kolo hemen bila, toka paserik gorengoz. Lortu Kolomekin bat egitea, taula azpian, erak, ibartuen hori Marko Todorovicek. Garbia dira, Berandu baina oderazi diturra. Garbia dura hortan. Ikusleak, ze epaile etzai denbora eman, Eta ikusle norruarekin, Masek, buelta eman ez, redondo buelta eman eta dirazi du jokaldia, ze ez zegoen jokaldira begira, korrikan zetorren epailea. Ez zeukan denborarik begiratzeko, Zerbait arrarba ikusi du eta nik uste zaleak horra egin ondoren hortxe. Ezkerraldean zegoen, jokaldia hori ikusi du, baina justu-justuan azpian gertatzen ari zena ohartzeko. Eian, ondo utzi, falta egiteko Zorian Lucic, baina adirazi ez. Mase baloia mandu Bilbao Basketik. Eta onartu du Duljevicek. Ze borroka dagoen, saskiren azpian. Dagoeneko 5 errebote erasoan lortu ditugu Bilbao Basketek. Playoffetako neurketa ematen du, Bai. Hor. Marko hori eman. Horre, lurran geratu delako Duljevic eta iritsi da. Baloi hori oztopatzera, Lucicik falta egitera jodu zuzenean Borgek. Zeolako balantzerik. Ondo indako falta, aukera zeukan. Edo barrekaldia egiteko edo bikoizteko baloi hori ondo jokatu gabe indikan Bilbao Basketen defentsa eta, zentzudun jokatu du hor azkeneko defentsa hortan Tobias Borgek.
Gipuzkoa Basketek agintzen jarraitzen du Sevillan. Beharra handia, dudarik gabe, Sevilla zuloan bengo zuzteko. Urratxak, ez? Todorovitzen falta. Deian Todorovitzen falta da azkenik. García Gonzálezek adirazita, epaile bizkaitarra. Agian bai, ez nik uste da azken momentuan besoak erabili ditula eta besorekatu egin du hor. Betzien urratxak, bizi-bizian bestelakorik eman duen arren. Bila hortiketa ditu, Liusicek, bigarren demoralia murgiluta Valentzian. Iaz, bere alagokitu zen, Perasovicen esanetara. Partidua berriro estututa dago. 7 puntu izan ditu Bilbao Basketek laurden honetan, orain berriz bakarra minutu 53 segunduren faltan. Utxartea Sito Alonsok eskatu duenean. Zaragozan pixkanak aurbiltzen ari zaio Herbalaifi. Gipuzkoa irabazten ari da 10 puntu batik Sevillan eta Murtzia etxean eusten ari zaio ondo Juventuti. Lehen da biziko minutu baino ez dira. Como muchos botes, we are using too many dribbles. They are comfortable, because we are not punishing them with screens, with roll, with reversing the ball. Están cómodos. Ahora están cómodos. Entonces, primero, salida de presión. Salida de presión. Está bloqueando Marco. Marco, estás bloqueando a Tobías. Saca a Alex. Hombre en seguridad. ¿Vale? Marco, bloqueas a Tobías, saca a Alex, hombre en seguridad. 51, cabeza, mira. Te quedas aquí, quiero esto. Para tiro de Axel. Entrenatzaile batek bere jokari izaten dinean, aurkaria eroso dago. Hori, dudarik gabe, mezu garbia da, tenkatu ezagun gehiago partida. Bai, eta ados nago, azkeneko bizpairu jokaldietan talde taronjak nahi bezala mugitu du baloia, nahi duen lekuan, eta lau eta utzeko partziala sartu dio, eta horregatik eskatu du tartea zuzentzeko defentsa. Ia, 2 minutu geratzen dira, minutu luzea, atzenaldia izteko, puntu asko ikusten ari gara, partida ederra, borrokatua. Ondo, moztu du, ondo zabaldu. Kolome eta kanpoan zen zain Tobias Bor partionetan sartu den bigarren hirukoa gauzatzeko 44 eta 40. Van Rosonek kanpora zabaldu du eta Duljevicen pasea ona zen, salduta geratu da Kolom. Bai, hor txiki xamarrak ditu da, Roman Satoren mozketa azkarra izan da. Eta Duljevicen pasea ere bai, hor azken momentuan Kolomek jatsi ginitu eskuak eta horregatik aplikatu diote zartat. Roman Sato. Beste urte bete berritu du, Valentziarekin. Bigarrena sartu du 44 eta 41. Borg, baloi bila etorri da Kolom. Agindua garbia Sito Alonsok eman. Mumrurekin jokatu nahi zuten beko zutoinean, ondo pasea. Alde batera keinua egin, bestaldera pasea ze bi ozio zeuzkan egia esan Kolomek. Edo Mumrurekin jokatu, edo hobeto jokatuta zegoen Markorekin. Hirugarren asistentzia, banatu du Kino Kolomek. 46 eta 41, Van Rosonek arazoak. Arazoak zergatik, defentsa gainan daolako eta Borgen lapadanak izan du etekina. Belgiarrak eskatzen du, ez zuzen ere Borgek baloia ikutu duela. Bestela ez zegoela modurik alako norabidea raro hartzeko. Suediarrek ez dute asko hitz egiten eta isilik mutu geratu da badazpada Borg. Bai, ez zagitik. Bertatik ikusi dut eta ez zaitu iruditu. Eskuetatik alde egin diola iruditu zait. Bueno, noski, berak eskatu hartzion. Denok ikusi dugu pase txarra zela eta defensa sortu zela. Aldalurren diplomazia. Borg. Ondo gainditu du Ribas, ondo zabaldu, Mumru ondo kokatuta, hori ez da zuzena, Zoritxarrez
baina joka... Etzio baloiak azken baten ies egin Ribasi. Jabetza luzea eskatu du Perasovicek. Lehen zatia amaitzear, 46 eta 41. Ribas, denbora hartzen ari da, 6 segundu faltan. Ondo jokatu du Valencia, Ljučić, oso ondo Valencia. Oso ondo Valencia. Jokaldia agindu bezala bukatu eta burutu dute Perasovicenek 46 eta 44 puntu askoko partida espairik gabe. Baina alduten guztia ematen ikusi ditugu bi taldea lehenengo zatian. Eta partidua ikusteko modukoa da, gozatzeko modukoa. Garaipenari usten badio Bilbao Basketek, zer esanik ez. 46 eta 44. Alex Mumbruk 13 puntu sartu ditu. Bera da saskiratzaile nagusia. Bat gutxiago berriz, Vladimir Ljušićek, azkeneko hiruk hori gauzatuta. 10 minutu barru izango gara berriro zuekin, eta ea Dairis Bertansekin hitz egiterik daukagu. Endesako ligan 16. jardunaldia jokoan daukagu atzodanik. Partidu interesgarri asko dago orain eguerdian jokoan, eta horietako baten bene Bilbao Basket eta Valentziaren artean eskaintzen ari gatzaizkizuen partida 46 eta 44 lehenengo zatian. Eta biztazo bat emanez beste emaitzei, Gipuzkoa Basket ere lasai asko irabazten ari zaio Sevillan bertan Sevillari. 33 puntu sartu dituzte dagoeneko Ponsarnorenek lehenengo 13 minututan. Eta, bueno, behar bada digarria da, 16. jardunaldian lehenengo 10 sailkatuak eta azkeneko 8 sailkatuak uztartuta euren artean ari direla jokatzen. Hori kuriosidade gizara. Bai, bitxikeria da, ez, ikusita gainaz nola iritsi diren, inor gutxi espero genuen, ez, hori tokatzea. Baina zozketak horrelako kapritxosoak izaten dira eta horrela tokatu da azkeneko jardunaldietan. Eta kopako borroka horretan murgiluta, Zaragozan gertatzen ari dena, behar bada adierazgarria, ez? Zenbat kostatzen den aukera izan da, gauzatzea azkeneko pausori. Izan ere, kai galtzen ari da nabarmen Herbaleifen aurka. Miribilan gaituzue eta beste behin, Dairis Bertanse falta du Bilbao Baskete, baina gaitzerdiz borrokatzen ari dira eta aurretik dira markagailuan Esito Alonsorenak. Ea letoniarrak ze esaten dion Juan de la Vegari, aurrera Juan. Imaginatzen dugu kantxan bere taldekideak laguntzeko irrikitan izango dela zuzenean berari galdetuko diogu. Buenos días, Dairis. Bueno, lo primero de todo, ¿qué tal te encuentras de tu lesión? Estoy muy bien y creo que podría jugar hoy, pero es mejor no arriesgar y esperar un poquito más hasta que estoy perfecto y que no vuelva a lesionarme. A lo mejor lo que te ocurrió contra el Real Madrid, que volviste y luego has estado otra vez en el dique seco, te ha hecho esta vez ser más cauto y esperar más tiempo, ¿no? Sí, esta vez es más tiempo, ya son 4 semanas hoy y creo que la semana que viene voy a empezar a entrenar con equipo poco a poco para volver a jugar. Y sin embargo, por suerte tus compañeros no te están echando demasiado de menos, están dando un paso adelante y están dando mucho espectáculo últimamente. Sí, y por eso puedo estar más tranquilo, porque estamos ganando partidos, estamos jugando bien y puedo estar contento. ¿Cuál dirías que es la clave del éxito este año aquí en Bilbao? Pues estamos dando con mucha energía, sin respetar los nombres de equipos y solo pensamos en cómo tenemos que jugar nosotros y por eso estamos disfrutando. Y a la última, recientemente has reconocido, ¿no?, que has tenido ofertas para salir de Bilbao últimamente, pero que has dicho que no porque el proyecto aquí es muy ilusionante y quieres seguir aquí pues, el máximo tiempo posible. Sí, claro, y no soy un hombre así que va a correr a un lado cuando tengo una oferta, por eso y me gusta estar así y especial este año estoy disfrutando jugar con Sito y con los compañeros y por eso no quiero cambiar un equipo en un año así. Vale, muchísimas gracias y que sigas disfrutando. Entzun duzue letoniarra oso pozik dagoela eta hemen jarraitzeko asmoz, Bilbon jarraitzeko asmoz, gustora dagoelako eta Sitok konfiantza handia ematen diolako. Gora ekarriko dugu, ia zer izan zuela denboraldi erdian hanka egiteko aukera, baina naiz eta hemen egora petrala zen, erabaki zuen hemen jarraitzea, beste hainbat jokalarik erabaki zuten bezalaxe. Josean ez da egin modan jarri den, baina bizarr itxurari, Tom Sayerren itxurari, gazte guztiek hartu dute, egin barko dugu antzeko zerbait, ez da? Edo dagoeneko hori gaindituta daukagun zerbait da? Bueno, nahiko horila edo gorrista dauka, ez? Behari nahiko ondo gelditzen zaio, nik uste badet
beltzatxe marra izango da, edo ez dakit. Partidara etorrita, eta orain bromak alde batean utzita, 46 eta 44, dudarik gabe puntu asko dira, alde laburra dago markagailuan. Valentzian ikusi nahi ez genituzken idui batzu ikusi ditugu, eta zoritxarreko bat ere jaso du Belimir Perasovicen taldeak, Lixuk 3. minutuan, lesioa izan du, eta Juanek behar bada egiaztuko dit, larria dela iruditzen zaigu, ez? Alaxe esan digute, ez dugu konfirmaziorik izan taldeko medikoekin, gero tartenen batean eurekin hitzaiteko moduan garen, baina bai esan digute, Valentziatik heldu diren kazetari batzuk, eurei ere esan dietela lesio larri bat pairatu duela berri horrel Lisutxek, egia esan sorte txarra ukrainiarrarena, ze bi denboraldi daramatza oso gutxi jokatuta, gaur itzultzen zen ACB ligara, hilabete eta erdi jokatu gabe egon ostean, aurrekoan Antxilen aurka ere jokatu egin zuen, baina bai 3 minutu baino zitu jokatu, ezakigu zehazki zonalde berean izango zuen lesioaz, zuntza austura izan zuen iskiotibialetan, horregatik eman du bajan hilabete eta erdi, baina esan bezala oraindik ez dugu hori konfirmatzerik eta albisterik baldin badago zentzu horretan adieraziko dizuegu. Zenbateko garrantzia izan dezaken Lixuk ez egotea bigarren zati honetan, kontuan hartuta 3 falta dituela Lontxarrek eta Lontxar oraindik ari dela pentsatzen ostiralean izandako seme horretan, ze aita izan berria da. Bigarren zatiari begira, Jose. Bai, oraindik asko gelditzen da, ez? Bigarren zati osoa, egia da, Lontxarrek ez duela partida honi jokatu, Agilarrek ere laguntza egiteko aukerak izango ditu, barrukaldean. Ez baldin badago Lixuk, baino hala ere esan berregu, ez? Kalitate hondiko jokalariak dituela, ez? Talde Lontxak eta oraindik asko jokatu beharko du Bilbao Basketek irabazteko partida. Minutu asko izango zitulako Ane Borgek, berriz ere bosteukan ipini du Sitok bigarren zati honen hasieran eta zertarako hain zuzen ere ondoen dakiena egin dezan. Bai, esan berdago, ez, taktikoki behartuta bi jokalari txiki egin jokatu duela, ez, hasieratik Valentziako taldeak, baino, bueno, kontuan izan berdago, ez dago Bertans, eta aldi berean Andusicek 3 falta ditulako, ez, horrek eman dio aukera gehiago, ez, jokatzeko gaur, eta nola ari den jokatzen gaina. Jokaldi hona orain Lusicek, denbora gainean zegoenean, jabetzaren denbora, Kolon, gaur behartuta dago, bitxikirekin jokatzea Sito Alonso, Valentziaren talde itxura ikustia, bosteko itxura, hor berriz, hau bai zinizgaitza, daulan jodu izkinatuta zetorren baloi horrek, eta zuzenean Saskibarrura, azteko jokaldia izango alda, 7 honetan izango da ziurrenik, Urratu egin du justu, ez, taula eta... Beak ere egin du, keinu bat esanez, sorte apur bat izan dut, erasoan falta Duljevicek. Eta nola ospatu den Sito Alonsok, Eta orain oiartu dira Duljevic eta Herbel. Eta Herbel. Teknika bia. García González egor normalean, gauza gertatzen direnean, diplomazia erabili du, biei teknika bana adirazita. Bi faltekin Duljevic 3rekin kokatzen da orain. Laurekin, teknika ere kontutan hartuta. Ez dakit igo dioten. Bai, laugarrena. Markagailuan 3 baino ez ditu. Edo nik gaizki ikusten nahi naiz? Bai, laugarrena. Laugarrena da, bai. Hortxe, laugarrena. Bizituelako. Liusik ez dago, Duljevicen laugarren falta egita. Oindik eta bideo hobeto jarri zaio alde hortatik Bilbao Basketi. Bumbru. Gorputza egin erabili du, eta falta eroa jaso du. Bai. Hala hartu dira bakia redondo. Kirol gabetasun falta dirazita Lusitxi. Eta alaxe izan da, Azken erako aizkorak eman dio. Bai, nik uste jokaldean hundi dator, Mumbruk egin duen bultza horren ostean, Lusik esan du, bai, zu nire taldekidari hau, haranik zer egin dezakedan. Zerre puntu batekin. Bai, nik uste dut arrisko ere bat zeukala, ez, hor erasuko falta pitatzeko Mumbruri. Lehenengo kolpean ez, baino bigarren talkan ez dute ezer adierazi eta geho barrukaldea egin duen momentuan Lucic asarre, ez, Mumbrurekin eta bere buruarekin ere bai, ez. Horregatik jokatu da ingogor defensan. Eta bueno, ikusita nola jartzen ari zaion partida Bilbao Basketi, bueno, lantzen ari da, ez, pixkanaka, Herbelen lana lehen Duljevicen aurka. Falta eta falta teknika bat, oain pentsakor ikusten dugu epailekin hitz egiten Perasovic eta zaitzen ari zaio partida barrukaldean jokatzeko. Pentsakor dagoena Sito Alonso eserita aulkian,
Eta Perasovic aldiz purrustadan García González epaile nagusiarekin. 53 eta 56, Mumbrú, ondo gainditu du Lucic, ze ondo utzi duen baloi hori, eta ondo baliatu du aukera Axel Herbelek. 55 eta 56, defentsa itxiren arren. Barrosoni falta orain Kolomek. Ematen du kontatuak orain, txikiak izan da ere, denak zigortuko dituztela epaile. Ikusita nola ari den berotzen partida nik uste, epaileak ere alkarrekin itxegin ondoren erabaki dutela, kontaktoak pitatzea, osten duten pixka bat giroa. Oztu dena hor pasean, Valentziako jokalari izan da, berriz ere kontrasoa, ondo utzi du Marko Todorovicek eta Perasovicek arrapatu duen azerrea ikustekoa da. 57 eta 56, alderik handiena duen honetan Bilbao Basketek, 11 puntu hain zuzen ere, txartea Perasek. Bilbao Basketek zoriona eta zoriontasuna ekarri baino ez diegin zalei Gabonetan, eta oraindikan aje horretan murgilduta dagoela ematen du, markagailua nola ipini zaion ikusi besterik ez dago, Ikusten ari gara, 8 eta utzeko partziala eta laurden hontan 11 eta 2, 2 minutu eta 5 segundo bakarrik pasa diren momentuan, Perasovicen azarrea izugarria, ez du zuzenketarik egin. Errendizio hitza erabili du, Bai, eta guztiak izkutatuta daudela, eta horrela ezin dela jokatu. Ezer gehiago adierazi gabe, orduan jokalariak ez dakit zer egingo duten hemendik aurrera, baina aholku teknikoak ez ditugu entzun. Josean, ez dakit bat etorriko zaren, baina iruditzen zait, Herbelek izan duen eragina defentsako lanean, Valentziako lau bost moduan ari den gizonak gelitzeko, oso haundia izan dela, eta izaten ari dela orain arte, Espezialista da, Herbel, eta ez hori bakarrik, defentsan bai, eta gero erreboteko lan hortan ere bai, pasia ondo zenduta zugan berriz. Ziurtasuna ematen dio taldeari. Bai. 57 eta 56. Uste Herbeli orain falta barkatu jotela. Ze blokeoan bultzada ikusi dugu eta Ribas botado lurrera, baina epaileak beste aldera begira ari ziren. Kolon. Marko Borgi utzi. Oiaz. Ondo, bikain berri. Kapuzko irakurketa ginez, 13 puntuko tartea. 3. minutua beteta. 44 puntuan gelitu da atxenaldian Valentzia eta Erosti bi baino ez ditu esartu. Falta orain Mumbruk, Satori. Sato apenas agertu da. Bai, 2 puntu bakarrik daramatza orain arte, egia da, lau falta jaso dituela bere gainean oso gogorrari da defenditzen Bilbao Basket eta nabaritzen da, hor agortuta daukate iturri hori eta Valentziak zaitasun izugarri ditu puntu pilatzen. Valentziak aurten, enuk esango Errusiar mendian zera dabienik, ze lesioak izan ditulako horre askotan eta jolari nagusienak bide batez, baina bai falta zaiola ia zeukan sendotasun hori partidu batean berdin jokatzen jarraitzeko. Hau da, temati jokatzen jarraitzeko. Eta hasita bukatu arte, Utsunaldiak ikusten ari gara. Eta horietako bat oraintxe pairatzen ari dena bigarren zati honen hasieran. Eta horrek dudarik gabe mesede egingo dio Bilbao Basketi. Ze Bilbao Basketi behin markagaian aurreratzen denean eta etxean bereziki hau ere temati pintzen da, Bai. Aberdin zaio norduen aurrean. 11 puntu galdearekin jarraitzen dugu berriro. Herbel, kanpora zabaldu, oso ondo bestaldera. Eta behintzat, etekina eskuratu dute beltzezko gizonek. Amalu segundoko jabetza berriz, Kolon. Orain enpresa eginda behiena, Valentzia da, markaion dagoen aldea. Ikusita, Kolorrek berak hartu erabakia. Ez, errebotea itxi egin du Van Rosonek. Baloi eski Lontxar, ez da usartzen Van Rosonek baloia sartzea. Todorovicen lana ere aintzat hartuko zuelako. Sato, Kolonekin geratu da, Lontxarri zabaldu. Lontxarrek esku batez, oso jaurtik eta raro egin du. Eta zaie bat ere gustatu eraulkian, jaurtik eta hori.
Bai, baina jabetza gortzen zegoen eta bere esku artean jarri dute baloia. Bai, baina 4-5 metrotik badauka jaurtitzerik mutiko horrek. 8 urte eman eta gero Errusiako ligan. Mumru, ondo lantzen ari da, pizkanak aurreratzen ari da, laguntza etorri da, laguntza ikusita kanpora, ondo mugitu batera bestera, Kolon bertakoik, ez. Txirrina jotze hartzeuen, jodu berez. Ez da txarrala ere, ze 11 puntuko aldea egonda, Valentziak ere berdin jarraitzen badu punturik pilatu gabe, denbora aurrera doa. Bai, 4 puntu bakarrik sartu ditu laurdenetan, talde taronjak eta, bueno, nahiko sendo ikusten ari gera mendikan agintzen eta sensaziona banatzen Bilbao Basket. Bigarren ez aita izan da, Lontxar, alaba zeukaten, berak eta bere emazteak eta mutiko etorri da, bikotea daudute dagoeneko. Zagite, horrek normalean, bere eragina izaten du joklari baten gainean, ostiralean izan dako albiste honorren ondorioz. 5. minutura bidean, 3. laurdenean, aldaketa antolatzaile aldatuko du Sito Alonso. Bai, berriro Raul López kantxara, esan ez zitu ere minutu gehiagi eman, lehenzatian ez dugu gehiagi ikusi bikeko aztia. Eta, bueno, Kolomek minutunak izan ditu, egia da zeneko jaurtik eta hori gutxe egin duela, orain egoera berean dago Raul López. Emaitza berbera, ustaia ere zu ikutu. Kaso honetan agian zailagoa zen jaurtik eta hori, bi jokalari gainean eta ia 7 bat mendutatik jaurti baitu López. Hala da bai. 9 puntuko tartea markagailuan. Rivas. Lusic. Herbelen falta. Betoketik kanpora zegoen. Eta horrega arriskua dakarkio. Normalean. Broagi kantxara Herbelen ordez, nahikoa lan egin du, belgikarrak beste behin, txalo artean aurkira doa, eta ea Broagik gutxienez erasoan ematen duen, zehatzean zailtasunak izan ditu jokatutako minututan orain arte. Herbelen beharra izango du, oraindikan, ez? Sito Alonso, 3. falta bete du momentu honetan, eta, bueno, atxeena behar zuen, ez? Oso hor jokatu du, lan bikaina egin du 3. laurden honetan, errebote daramatza orain arte, 4 puntu. Eta, bueno, ikusita nola ari den jokatzen, agian Broagirekin oain beste aukera batzuk izango ditu, ez bakarrik defentsan, baizik erasoan, defentsan zaitasun gehiago ditulako. Berazovic, Nedovic eseri du, estiolako defentsan ematen, Van Rosonek bai aurren eta bai atzean ematen dio, baina partido behar da luze xamarra egingo altzaio Belgikarari, Broagi, ez, errebote ondo itxidu Lusicek, bizkorro jokatu nahi dute Valentziarrek orain, kontransizioan, ondo zabaldu, Sitok ez du saskira behiratu nahi, Ribasi eman dio ardura, Ribasek gelditu behar izan du, bor gainean daukalako, estatikoan hasi behar jokaldia orain, Valentziak, hortxe da pasea Van Rosoni, barrura jokatu nahi dute, hortxe da, eta taula lagunduta, 4 puntu jarraia Lontxarrek, eta nahi gabe, baina inguratu egin da markagailuan Valentzia, Josean. 8 eta utzeko partziala, egia da, ez, taronja asko ze gogorragoari dela defenditzen, zaitasun gehiago ditu Bilbao Basketek antolatzeko bere jokaldiak, eta aldi berean erasoan nahiko txukun ari da jokatzen, ez, Valentziako bostetan. Sabemos que contra zona, nosotros jugamos 41, 51 o 20. Nada más. Entonces, if they are defending now, man on man, or so, doesn't matter. We play now 41. Yellow. So, Alex, you are playing as 4 now. As 4, and you are playing as 3. 41. Here, only here. Alex, 41. Jump. Alex, here, and in yellow, Alex corta para meter canasta aquí. ¿Vale? Bertan ze jokatzeko aukera izango balu, hortxe zen, kantxan. Bea ezagututa, desio hau gainditzea kostatzen ari zaionekin, pazientzia behar du laduari gabe, ze aurten ere gertatu da, bueltatu eta berriz ere gelditu behar izatea. Jokaldi ikusten, ez, Sito Alonsoren arbelatxoan, eta arreta handia jarrita, ez, beak ere badakilako, zenbateko garrantzia daukaten. Haze baloia jaso duen, ze pasea. Todorovicek lehenik, betik, eta gero ondo banatu dio,
asistentzia Mumbruri. 61 eta 54. Dato, baloia utzi dio Ribasi. Beti joera hori dauka eskubira egitearen alegia, Ljusic. Azkar jetxi du baloia eta zailtasuna defentsari. Urragiri, kasu honetan. Valentziak almena handia dauka baloia jariorekin batera eta bestera eramaterakoan. Bai, despiste galanta izan dute, ez? Hirugarren laurden hasieran eta hor, bueno, iskamilak izan direla, borroka alde batean eta bestean, teknika eta, bueno, nik uste dut horrek despistatu egin duela taldea, baina pixkanaka bere onera etortzen ari da, ez? Sartzen berriz ere, aukera guztiekin markagailuan eta azkeneko laurdena badirudi nahiko gogorra izango dela. 61 eta 56 utzi du markagailua, behin-behineko markagailua Vladimir Ljusicek. Ragi, Mumbru, Rauli eman. Adi da orain Valentziaren defentsa, ea zehar asmatzen duen Raulek. Ez dago paserik, Raulek berak hartu beharko erabakia, 4 segundu, zaharrera, eta horre talka egin du arresi batekin, Lontxar izeneko arresiarekin. Ribas, Valentziarrek ez dute azken hitza eman oraindik, Ez dute azken hitza eman, Van Rosonen jaurtiketa zabaloiek normalean emaitza bera eskuratzen badute, baitute. Zonakako defentsan, Ezin dute, irakurri ondo, motel duta ziero, Bilbao Basketen erasoaldia. Eta, bueno, horrelako erabakiak hartzen ari dira, buruz-buruzkoak eta konfiantza berreskuratzen ikusten dugu berriz ere, Valentziako taldea. Raulek ez du taldea ondo gidatzea lortzen, Lontxar eta Todorovic inguratzeagatik, ospa egin beharko du, 5. falta du. Ez, Lontxaren laugarrena. Zuzendu egin dute beraz lehengo... Ez, Dubljevicena zen... Hori da, barkatu bai. Lontxarren laugarrena da, esan bezala. Bai, nina astunez, egia da. Teknikalen Dubljevich eta Erbelentzat izan bai da. Marko Todorovic kendu eta Arbel berriro pare bat minutuko atseden hartuta. Eta Bragi ere aulkira doa. Izan ere Latavius Williams sartu du. Berriro Sito Alonso. 11 puntu izan eta gero, hortxe da Valentzia, bira. Hala ere, arazoak Valentziaren zaz, bi pibotak lau faltarekin eta gogoratu Lixuk ez dagoela jokatzeko moduan, beraz, haian zentzu horretan zer egiten alegituko da Sito Alonsoren taldea. Arango diren bazare, joka ezake Perasovicek taula azpirago. Ez du asko eman gaur. Erbel, ondo Latavius, kanpora atereaz, primeran. Etzukan, zirrikita ondiri, Mumbru. Ondo banatu, Erbel, keinua eta barrura. Satoren alegina, Alperri. Alare asko kostata jokaldi guztiak, zonakako defensa horren aurka ez terpitzen Gils errazarik eta nik uste dut konfiantza bat daukala, Perasovicek zona horrekin partida irabazen. Lontxar, Sator iman behar, ala beharrez jaurti, Iruka. 63 eta 62. Oraindik gehiago ez dute markagailua Perasovicenek. Kostatzen ari zaio Bilbao Basketi. Erasoan jarioa aurkitzea. Handiusic, ez. Errebotea itxi duena Van Roson. Ribas. Zabali dago Ljusic. Bestaldean. Alde haulenean zain. Eta Erbelen falta, Redondo. Hori ez dut nahi beak, nik uste dut ondo defenditu da zukala, Mosketa hori. Eta Redondo bakarrik ikusi du, falta. Gazte ondo moldatzen diren Pau Ribas eta Barroson, Bai. Bien artean dagoneko batak besteari asistentziak eman eta puntu andana batu dituzte. Ia zelkarren ondoan, eman zuten minutu andana handia. Lehen urtean, Zaragozatik alde eginda, erantzun ona eman zuen gizon horrek. Van Rosonek aldegia, Dejan Todorovic antxara. Minutu asko aulkian esigita. Fitxaketa handia dudarik gabe, egin zuen duela bi udara, Valentziak, Van Roson ekarri eta Zaragozatik. Dejan. Deian Ebera garrapatu dugu baloi hori, inguratuta dago, aurkitu du kanpoan Raul, baina Van Roson agertu da bide erdi horretan eta hartara etzuen ikusmenik Raul Lopezek. Partia galanta ari da jokatzen, Belgiarra. Van Roson, 14 puntu, bi asistentzi,
Eta nola ari den jokatzen, Eta rebote asko ere bai, Reboteetan laguntzen ari da. 3 errebote, badamatza. Kantekoak inda 61 partida daramatza Endesa Ligan. Lontxarren lehenengo denboraldia bien bitarteak. Ribas, haure Zakurzarra, Anduzitzen defentsa gainditzerik ez eta falta behartu du. Falta leloa, hor bultza egin dio Pau Ribasi, Pau Ribas asistentzia banatzea zijoan edo pase bat, eta hor eskuak erabili ditu. Valentziarrak 11 puntu betik ziren eta orain aurreratzeko parada emango die Pau Ribasek 4 metro eta 60 zentimetroko marrari. Espaldian hartu du ohitura mailakin jokatzeko Pau Ribasek. Valentzian ez du bero edo hotz handirik egiten, ez? Ez dirudi. Zazpi puntu daramatza, Bartzelonakoak, 63 eta 64, espaldiko partez Valentzia aurretik markagailuan. Hirugarren laurdenean, normalean Bilbao Basketek grina eta hauspo handierekin aritzen da, eta etxean bereziki Mumbrú ez. Iritsi da Latavius Williams, kanpoan da Mumbrú, 12 segundo, jabetza gortzeko, Lusitzen aurrean, aurrera jarraitu, ondo banatu. Baloiaren zaidago Dejan Todorovic, Anduzicek jaurti, eta salto egitu azken batean, 3 puntuko jokaldia, bejon dio Anduzicik. Zapatzen aritzen, Bai, 75 eta 74 beraz. Sato. Ez. Anduzic. Eta gai, amaitu da hirugarren laurdena, haze partida borrokatua, lehiatua, jarraitzen ari garen Bilbaoarena. 75 puntu sartu ditu Bilbao Basketek, bat gutxiago berriz, Valentziak. Bilbao Basket berriro aurreratu da markagailuan eta markagailuan hasieratik agintzen ari dena Sevillan Gipuzkoa Basketa. Atsedenaldian 31 eta 48 aurretik dira Ponsarnaurenak. Ez du ematen daukan aukera leiotik bera botako duenek edo bate daki, ze askotan partiduak luze xamar bihurtzen ari zaizkio talde Gipuzkoarrari, baina uste eta 17 puntu horiek behar dutela alde ona izan bigarren zatiari begira. Ikusiko dugu. Hemen bien bitartean, 10 minutu baino ez, eta dena irean dago, Bai, hor asmatu egin du Perasovicek, zonakako defensa honekin, 3 eta 2ko defensa, egokitzen ari dira, oso zabalik, jokalariak oso mugikorrak aurkitu ditu, Perasovicek oztopatzeko jaurtiketa guztiak, barnekaldietan zailtasuna ditu Bilbao Basketek eta ez dakit zer aurkituko duen, Sito Alonsok hori apurtzeko. Egia da oso zuzen ari dela jokatzen Iruko Marratikan, 20tikan behatzi sartu ditulako, baina Iruko Marratikan bakarrik ez du lortu, provokatzea joko gehiegirik eta beste aldean bai 11 jaurtiketa libre egin ditu, hirugarren laurdenean Valentziak eta 2 bakarrik. Neurri batean Valentzia mugatuago dago momentu honetan, baina jokoan dagoenari izo egin ezkero dena emango du daukan talde itxura honekin. Lusic, Sato, hor da ardura hartuta, ez. Eta eskerrak Iruko Marratik fin ez da biltzan, Lutsitzi esan dio, beak egiteko jaurtiketa. Baina aurak ez du ardurarik nahi. 75 eta 74. Mugatuta dagoela diot, Duljevicen laugarren faltari, Lontxarren laugarren falta, Lixubek izan duen lesioa. Talde luzea du Perasovicek esku artea. Mumbrú, pasea Latavius Williamsi, defentsa berela itxi da, pasea. Mosketa lehenago hasi du, Dejan Todorovic, Anduzic, ez, errebotea Lucicek harrapatu du. Berriz ere atzean, lan majo egin beharrean da Bilbao Basket. Presarik ez dauka Valentziak, partidua neurri txiki baten, espero ez duen lekuan dauka orain. Kontuan hartuta nola hasi duen bigarren zatia. Lusic. Sato. Despiste txikia onda defentsan. Eta eskerrak. Valentziarrek asmatu ez duten. Pau Ribas. Ez, errebotean Williamsek harrapatu. Orain. Perasovic azarre, nahi zuen luzeago jokatzea azkeneko jokaldi hori. Zirrikitu txiki bat arkitu du
Satok eta ez dute ez Lontxarrek ez eta Luzitxe bukatu jokaldia. Hartara markagaioan aurretik dira bilbotarrak. Ez Lontxarren gainean. Urratu beharrean da asko, loratu beharrean da. Jaurtik eta ikusmen askorekin ez, Raul López. Van Roson, Lontxar, baloi bila zetorren Ribas, ez dio eman nahi. Andusiz gainean dagolako lortu pasea ematea. Irten da Mumbrú, Pau Ribas, ondo laguntzan Latavius Williams, baloi hori barrura zijoan, Dejan Todorovic, gelitu behar dute bai, gelitu behar dute, korrika saiorekin ez da nahikoa, Mumbrú, ondo erdibitu, eta Williams etzen erne hor, pase aurreago nahi zuen, ala harrapatu baloia eta bukatu! Ez zuen espero aurreko pase hori, beranduago nahi zuen, eta ala ere, etorri zaio eskuartera baloi hori, falta eskuratu, alde izan durain, Bilbao Basketek jokaldia, Azkeneko jokaldia zein hasiak izan diren alde baten eta bestea. Eta pentsa zenba geratzen den. Ia 8 minutu. Honek ere lau falta, Lucic. Hori eratalkirako bide hartu du eta Paula Aguilar dugu kantxan. Aguilarrek ezer gutxi, berrongarren partida. 2006-2007 denboraldian estreineko Real Madrilekin jokatu zuen eta partida hartan sartutako 2 puntuak atezatzera jokatuta Raul Lópezekin. Raulek alderatu zion aukera hori. 8 denboraldi dara matza ligan. 77 eta 74. Lontxar. Van Roson. Pau Ribasen mozketaren zai dago. Blokeo eskatu dio Lontxarri belgikarrak. Pikarrolik ez dago. Van Rosonek erabaki du. Zein jokaldia, Ziero nekatuta ikusi dugu Raul López. Bai. Itzak edu diazu. 77 berduta dago norgehiagoka. 7 minutu bukaera iristeko. Andusitxek atzera. Mumbrú, ez dauka inor gainean. Mumbrú! Onda jola, laugarren irukoa sartu baitu. 6-4. Bosteunda berrogeita hamasei partidan, utxa hor. Bizkarra hartu dio Andusitxi, Pau Ribasek. Ribasen gainean dago, baina Ribasen erritmo aldaketek kasuan kasu eragina dute. Andusitx, Ribas etzegoen gainean, iritsi gabe, eta erraldo jari da, erasoko errebotean Latavius Williams. Andusitx, hausar, ez! Lontxarrek besoak ez ditu jaso badazpada, 5. falta ez egiteko Ribas eta Latavius Williamsen pertsonala. Gehiegi behartu du jokaldia Andusitxek, zegoen hainbesteko presarik. Prezipitazio pixkat nabaritzen ari gara momentu enten. Ez duzun gehiagorekin ari da jokatzen, ondo defenditzen, Valencia Basket. Bueno, Colon eta Raul Lópezekin, orain apostu egin du Sito Alonsok, Andusitx eserita. Eta erantzuna, Juan, ez dago bestaldetik, Bueno, Bibes eta Ribasekin. Bai, hori da. San Van Roso meseri du, Pelosovicek, eta Bibes kantxaratu du. Ez dira bi antolatzaile peto, baina kanpoko jokalariak. Esan berra dago, Raul López nekatuta baldin bat zegoen, zer esan Andusitxi buruz, Pau Ribas itxasita komentatzereko erasoaldietan, eta sekulako esfortzu fisikoa egin ostean, atmantzestuka joan da ulkira. Aguilar, ikusi zaituzte. Haze bultzada. Falta Aguilarrena izan da, naiz eta Lontxar horra gertu den. 70 eta 79. Azkeneko bi partidak hemen Miribilla Valentziak irabazi ditu eta arratsa hori apurtu nahi dute beltzezko gizonek. Colon, Raul. Mozketa azkarra egin du Mumbrú, hor nahi zuen baloia, lantzen ari da Aguilar. Ies egin dio bote amaterakoan, Sato. 32 urterekin, sasoiko dago. Bibes. Talde luzea du, Pelosovicek. Hori antzematen da. Eta behar bada justu xamar iritsi daiteke Bilbao Basket azken 2 minututara, behar bada. Eta jokalari mugikorrakin ari da jokatzen, Arangodi eserita, Dublevich eserita, Lixuk lesionatuta, txikiekin ari da, partida ateratzen. Beste irten bidirik ezpaidoka. Jardunaldia momentuz doan moduan,
Garaie Murtzia irtengo da, galtzaile Zaragoza, baita Valentzia ere, galdu ezkero hemen Miribilan. 70 eta 79, baina Valentziarrek azkene urrengo jardunaren etxean izango dute norgehiagoka, eta kai berriz Donostian jokatu behar, eta Gipuzkoa Basketek jarraitzen du irabazten Sevilla. Baloia eskuratu du Kolomek. Borroka estua dauka, Bibesekin orain. Estu berria, Perasovitza, sarre. Jokalari gaztearekin. Baize, Van Rosonek atxena behar zuen. Dejan Todorovici baloia zabalduko ziolakoan. Kolomek temati jarraitu du, eta arnaz hartu dute honen bestez Bilboko zale. Lontxar. Ribas, etengabeko lanean ari da bigarren zati honetan. Borgen markaketa estua ala ere. Aguilar, ez dauka jartiketarik. Eta urratxa nabarmenak egin ditu Lontxar Kroaziarrak. Indarrak nun narraiotik garrapatzen ditu eta ateratzen ditu Bilbao Baskete minutu bero hauek jokatzeko. Galdera ona, erantzuna ez dakit, zein den. Bakoitza badak zer egin behar duen, eta, bueno, konfiantzarea dakoa daukate, eta, bueno, Miribilaren bultzada ere kontuan izan dira. Dudari gabe, 65 minutu bukaera eristeko. Eta Perasovicek partida irautzeko erabilitako posteko berriro kantxan, Lusic eta Van Roson itzuli dira, minutu eskasa eman dute atxeden hartzen aurkian. Azkeneko utxartean Paloia tajuz mugitzeko eta paseak ondo emateko eskatzen ari zen Sito Alonso, eta lortzen ari dira neurri handi baten Bilbotarra. Kolon berriz, Latabiosek ikutu nahikoa, Borgizta iritsi bai, baina Kolon ahertu da hor eta lastima gero. Egin behar zuen jaurtik eta Bueno, behira zen lortu den Latabios Burgaizen, Lontxarrekin, jauzia. Bueno, baloia ezia esaten du, Bilbao Basketentzat dela, beraz beltzitze gutzonek izango dute jabetzu. Hori da, Oraindik ere. hori da. García Gonzálezen keinua. Eta baloia lehortu beharrean, Redondo. Esku askotatik pasatzen ari den baloia, eta denak izerdi patxetan daudenak. Esku asko, baina ez Rafa Martínez eskuetatik. Ez daudelako minutu baberare jokatu. Eta albistalaz, orain arte bintzat, partida guztietan parte hartu izan du, gehiago ala gutxiago, baina guztietan, eta gaur ezin dut jokatuko. Gauza esango dizuet, eta badago ikamika txiki bat, Perasovic eta Rafa Martínezen artean, entrenatzaile eta kapitainaren artean. 6 segundoko jabetza, Bor gelditu, Van Rosondu gainean, ez dauka paserik, jaurti behar, motz. Ona defensa, Van Roso berriz ere arnaz hartuta kantxan da, urratxa. Zenbat akats lelo ari den egiten Valentziako taldea. Hau, kontrarazo argia zen, Bai. Trufaka hemen batzuk, Lusic gaztearekin, eta Perasovicek ez dakit keinuren batez ote duen egin, ze haren ere dira oiuak, Juan? Bai, bueno, Bilarraian, alaz esan dio Redondori, Bilarraian nola dirazten dizkiguzute, baina biak izan dira oso argiak, beraz ez dakit frustrazioa epailekin pixkate horrendu nahi zuen, baina argiak izan dira, bat azen beste. Iritsi da Dejan Todorovic, nola dola baloi hori atera egin du Mumbruk, baina falta, gainera etorri zaio Lusic, Kolomi eta Iruia urtiketa libre honen bestez, eta Lusicen pertsonala laugarna da. Bosgarna barka, lau zitulako, hori izatera ninduan. Perasovicek galduko duen deneko gizona da. Ari da eskatzen biko jaurtiketa izan dela, eta ez hiru eta begiratuko dute, baina nik uste oso argia zela. Hiruko marratik nabarmen atzera gozagoela kinokula. Zu beto gogatuta zaude, hemen ikusten gara, antza hirukoa da, Orain izango dute epaiek. Ze instant replayrekin ari dira. Bai Redondo, baita García González ere. 72 eta 69, beste partidatan gertatzen ari dena, kai galtzen jarraitzen du, hori da. Murtzia 10 puntu batik irabazten ari zaio Juventutik. Gipuzkoa Basket 15 puntu ez 17 goiti jarraitzen du hirugarren laurdenean. Estudiantes galtzen ari da Manresarekin etxean. Eta Barcelona eta Unicajaren artean, 3 puntuko aldea besterik ez, Palau Lorena Barsaren aldea. Eta azteko jokalaria izan eta gero, Kolon berriz ere erregulartasunaren eredu. 3 jaurtiketa libre, lehenengoa sartuta. Garbia, Bigarren ere bai. Errepikarenean ikusteko aukera izango. Plan hortatik behintza bai.
argi geratu da. Eta Kolonen gainean ari nintzen. Partidu pare batetan ez ezik, gainetiko guztietan. Sito Alonso haren fitxaketan asmatu dela dudarik ez dago. Zuren bat utzi die, Kino Kulomek Valentzia Basketeko aulkiko kidei, zozer esan die, hirurak sartu ditut edo lako zehozer eta danak aldi beran altxatu egin dira, teknikaren emate dauzkatuz. Bueno, kirola egin dugun guztiok noiz behinka egin du gorlakorik, ez? Joseanek ez dakit. Nik uste dut beak ere, zerbait bazeukala, ez, barruan. Hirukoa izan delako garbia eta Perasovićek egin dulako, ez, eskatu dulako instant replay, ez, bi jaurtiketa bakarrik izateko. Agian horregatik egin du, Kino Kolonek, horrelako kinoa. Izan daiteke. 11 punturekin dago. Sato. Biak sartu ditu, 75 eta 71. 4 puntu gotartea. Kolo, partidua ez da oraindik erabakita, ez da gutxiagorik ere. 2 minutu terdi, lontxar irten da, ies egin du Kolomek, deian. Todorovicek jarraitu, pausoak ondo neurtu, ez da garaiz iritsi Williams eta errebota itxuena Arangodi. Lana betetzen ari den Natalis Williams. Lontxar remin hartu du, Arangodi zutitu arazi du. Hor golpea jaso den leku hortan. Erabaki hartzea hemen nahiko ausarta, Errepikaldia ikusita, bizi-bizian. Zato kialdu dela, kanpora baloi hori, baina etxeukan lan erraza hor Carlos García epaileak. Falta Kolomek, Van Rossoni. Flupin txikire bat ezalda egon hor. Partida oso estua dago. Epaileentzat ere ez da lan erraza, Bero dago geroa, Partidua bero dagoen bezalaxe markagailuari iso egin da. Van Rosson. Kanpora Ribasi. Lontxar eske. Hor. Gainazokan Ribas. Ez dira iritsiko. Ez Arangodi ez da Lontxar ere. Jauzia. Baloia saltok ari zenean ustaitik ustaira. Eta erlojoa Bilbao Basketen alde. Atzeraka sartu izan Williamsen baloi hori. Falta lortu du, baina ikusgarria zen gero. Hor duzue. Atzeraka falta lortu du. Eta dudari gabe jokaldi horrek sari potoloa merezi zuen. Biribila zoratzen. Lautxartea, Perasovicek eskatu behar. Salimos con camiseta, bloqueo, roll, por lo menos él para tiros de 3. O tú saca el primer tiro. Ven. Let's go, come on. Bita 54, 75 eta 71. Latavius Williamsek 2 jaurtiketa libre izango ditu. Zalea genio bezala txoratzen. 12. Gertu dago. 6. jarrunaldian. 12. garaipena ingertu ikustea. Ia zenmoral Josuan 12, hortu zituzen. Museoan kokatuta Lontxar. Arangodi diren ondoan. Bai. Eskerra redondo konturatu den. Bueno, bigarrena sartuko duenaren esperantza. Nautikan bat, sartu da.
Bere lana beste bat izan da, 7 errebote dara matza. 7 errebote. Lau berasoan. Bigarrena sartu du, laugarren puntua, Lamedus Williamsek. 5 puntuko tartea. Van Roson, Lontxarri. Badator pixkanaka Arribas kanpora, jaso du baloia Bartzelonakoak. Borge Margareta itzela, jarraipena lortu eta oso ondo Williams. Nahikoa, iritsi, baloia atzarmutakin ikutu eta Lontxarrek ez du helburua gauzaterik izan. Eraso garrantzitsua, ez da egit izango ote den, baina beste bi behar ditu Bilbao Basketek gutxienez erabateko lasaitasuna hartzeko. Eta Valentziak armatu ez dezala jakina. Uztartea bat espada eskatuta daukana, pero barkatu ote dioten bosgarren falta Lontxarri, Deianek ez, errebotea Latabiosek errapatu. Latabios Williamsen bosgarren errebotea erasoan, eta honekin batera aurrez egiterik izan ez duena. Gehien gustatzen zaion jokaldia. Baloia jaso eta goiti bera saskia txikitu. Jugamos una 3 rápida. 3. Pase dentro, saca tiro. Ok, o pase dentro, pero ser agresivos, están en bonus. Y luego, Pablo, vas por 3. Vamos en defensa a intentar jugar más agresivo. No, you. ¿Entendido? Venga, no, defensa 1, momento menos. Bimila maika, 2012 denboraldiaz geroztik, Valentzia menderatu ezinean dago Bilbao Basket eta 2 minutu eta 9 segundoren faltan 7 puntuko errenta, agian nahikoa izango da bolada txerroria amaitzeko. Biribilako zalek, alaxe uste dute eta sinisten dute, Sito Alonsorenek sinisten dute bezalaxe. Bai, ikusita gainaz nola jarri zaion partida momentu enten, Bilbao Basketi nik uste dut eskuartzen dokala garipena, egia da, jokaldi azkar bat agindu duela, beraso bizek uztartu enten, iruko jaurtiketa bat bilatu nahirik, espero ezagun, ondo defenditzea Bilbao Basketek. Sato, pantalla Aguilarrek egin dio, asmatu ez, Valentziarrek zinean jarretzen dute iruko marratik, Van Roson kenduta eta Bilbao Basketekoak gozatzen ari dira, gozatzen eta bukaeranetan, beste behin, alaitasun zaporeri utzi nahi dute. Eta izango da gero, Barcelona, Real Madrid eta Valentzia menderatzen badute. Kolonen utxiki da, Herbel iritsi da, Bor, bertatik jaurti. Minutu terdi bukaera iristeko. Kontua da, ez duela espekulatzen taldeak. Jarraitzen du jokatzen dakien bezala, eta hori dudari gabe eskertzekoa da. Hamburru bizian joan da, errebotearen bidea Williams eta hor erasoan falta pitatu diote, bi jarteketa libre izango ditu. Aguilarrek, baina hala ere bendikan 7 punturen aldea, ikusteke dago, zenbat sartuko dituen Aguilarrek, baina hala ikusita minutu tardi gelditzen da bendikan, eta 5 punturen aldea ez da gutxi, ikusita ze estu joan da partida. Lehenengoa sartuta Pablo Aguilarrek, bigarren jaurtiketa izango du Granadakoak. Eraso luzea behar ditu Bilbao Basketek. Valentziak faltarik egitekotan badaki zer daukan. Zigorra, jaurtiketa libre marratik. 78 eta 73, 5 puntuko aldea, minutu terdi. Bukari iresteko, haindikan partidu itxigabe dauka Bilbao Basketek ala ere, Bai, indikan asko jokatu berko du, guain lortuko du aurreratzea erasoko kantxara. Ea nolako jokaldi egintzen du. Nuestro mejor pasador. Saca Aquino. Vamos a jugar nuestro sistema de siempre. Entonces de siempre, pero con Raúl. ¿Vale? Axel. Tai. ¿Vale? Y aquí está Alex. Entonces, buen bloqueo, Raúl. Bien aquí. Tai. After playing the screen, if you realize he cannot receive, go here. But, Axel, after playing the screen, you are resting and go to receive the ball again. ¿Vale? Le doy a Raúl aquí.
Kopan sartzeko borroka azken jardunaldi arte goxo dago, Bi plaza erabakitzeke azkeneko jardunaldian, jasotzen ari garen emaitzak ikusita. Minutu terdi Bilbaoarenan, 78 eta 73. Ohiko sisteman oinarrituta nahi du orain jokatu eraso hau Sito Alonsok. Eta Raul dagoeneko kantxan da, bi antolatzaileak aldi berean, Kolom eta Raul López. Hor da, Van Rosonekin, bikekoa. Denbora aurrera egin dezan. Movimendu alenago hasi du Mumbruk, Eta jarripen eman dio Herbelek. Ai. Ondo defensa nor, Vives, Ondo presionatuta zegoen, Raul López ere. Vives. Van Roson. Lataviosekin geratu da. Bikain. Ze garbi jokatu duen, eta argi, Dotorea, jokaldean. Ez da laguntzarik etorri. 3 puntuko aldea. Azken minutua. Asmatu beharrean da Bilbao Basket. Teorian behintzat. Aurreki dago markagailuan. Eta faltarik ez du nahi Perasovicen taldeak. Ondo Raul! Falta etorri da. Bila urtik eta libre izango ditu Latavius Muresek berriro. Defentsa erakarri du Raul Lópezek eta jarraipena ondo egina zeukan Williamsek. 54 segundo Bila urtik eta libre. Hasieratik esan dugu, partidu borrokatua polita izango zela eta benetan ederra. Playoffetako itxura. Leheneko laurdenean zenbaki harrigarria ikusteko gero izan dugu, eta eta baina gero pizkanaka defensak inposatu dira eta zenbakia bera. Xaken hariko da Sito orain, Dejan Todorovitzen aldaketa eskatuta dauka. 40 segundo. 3 goitik Bilbao Basket. Van Roson. Arangodiren blokeoa. Van Rosonek eskubira. Ezkerrera gain, Arangodi aurkitu. Ilinesekoak. Bibesi utzi, baloia legezketu diote eta nahi gabetorri zaio Van Rosoni. Arangodi puntu batera estutu du markagailua. Puntu batera Valentzia. Raul. Jabetza guztia jokatzeko. Egin dio zaietela falta berari, hori da. Hori eskatzen zuten. Ze jaurtitzaile trebena Bilbao Basketen, zorionez Raul López da. Zer den urduritasuna, Eta hori... Ez da aukaririko berena, jaurtiketa libreak egiteko orduan. Eta pazientzia gehiago eskatzen zuten, Valentziako aurkitik. Ez dara matza asko aurten, 12 egin ditu eta 2 baino utxegin. Ez. Hau da, 183, estadistika hona da. 2 ditu. Dudarik, antzelotan? Horregatik azarrutu dira, Perasovicen laguntzaileak. Errepiketa barkal? Eskerrak. Edo zein sartu da, Herbel edo Aguilar sartu dalenik, Aguilar sartu dalenik. Beraz, errepikatu beharko du Raul López. Zalantzak izan ditu... Bai. García González. Baina zenean, hasieran egin du errepikete barzola, keinuari gero. Bazirudien baloia Valentziara emango ziola, baina zenean ez. Bigarren izango du López. Ai! Emaitzago. Kontuz gero, orain irukoa ez dezatela egin, 2 puntuko aldea, Vives. Sato eta Arangodi zabalik daude. Erasoan falta Aguilarrek. Hace falta leloa Granadakoak. Blokeoari pasatu. Blokeoa mogitu egin du. Bai, azken momentuan ikusten mogitu gendula, eta Hace oparia. Estu zijoan. Bukaera gero. Utxartea Sito Alonso. 7 segundo geratzen dira. Guaindik asko, nik uste falta egiteko aukera izango duela. Nori egin, erabakiko dute orain Valentziaren aurkian. Eta nola sartu baloia kantxaren barruan, Sito Alonsoren arbelatxoan ikusteko aukera izango. Very important now, with the fouls in the screens, Alex, sacas, vale, responsabilidad. Este salto aunque esté con... Sí, saca él. Entonces, mirad, vamos a jugar Raúl y Kino, ¿vale? Entonces, Axel, Tai, you fake and go here.
Vale, vale. Cuando sale Kino, Axel aquí. Vale. Vamos. Zorionekoak dira zaleak dudarik gabe, zorionekoak hemen gauden guztiak eta autostimoa gehoz eta handiagoa bide batez. 7 segundo, baloia ipiniko du jokoan, Bilbao Basketek 79 eta 77. 11 garaipen, 12. ate joka, baina itxi behar da lana, bukatu. Zaien egin dute, hor baloia kantxan ipinita bilbotarrek. Hori nahi zuen Sito Alonso. Raul Lopezen eskuetan, jartzea baloia. Bueno, lehen egiterik izan ez duena erain ere egiten duen eta erabateko lasaitasuna bila hortik eta sartuta Valentziak ez du aukerarik izango. Eta gaur 3 jaurtik eta izan ditu orain arte. Bat utxeginez. Ez bada utxartea Perasek. Ikusiko dugu, bigarren ere saltzen duen. Lasaitasunez, orain biak, eta 4 puntuko aldea, uste ja, igarria behar duela izan, naiz eta Beribir Perasubicek utxarte eskatu duen, ez da egite zehazmean antolatzeko, ze 6 segundutan, urrundiko jaurtiketa batekin eta defentsaen akatsarekin etorri daiteke Valentziarentzat ametsa, ez? Aurreratu egingo du baloia, ez? Eta horrek emango dio aukera jokaldi azkar bat egiteko. Gero beste aldean zer egingo duten, agian faltaren bat, edo defentsa on bat eskatuko du Sito Alonso, hori ez dakigu. Escucha, vamos a hacerlo. Aquí está Romeo. Saca, bloqueo, corta, ok. Un bloqueo, sprinta aquí para que Pau tira de 3. Si no hay nada de Pau, Pablo, sigue bloqueando a Romeo. Y Romeo se abre para tirar. Esto, Pablo. Bloqueo, sigue bloqueando. Y tirar primera. Y luego falta rápido. Zuk esan bezala, azkar jokatu nahi du eta gainera kanpoko jaurtiketaren bila, Beribir Perasubicen asmoa hori da, lehenik Pau Ribasekin eta bestela Santoren bigarren aukera izan diteke. Betir Aguilarrek blokeoaren jarraipena ondo egiten badu. Eta lehen gertatu zaiona kontuan hartuta, ikusteke dago, ez? Bai. 81 eta 77, 6 segundo pasatxo. Kanpoan zen Raul López, Sato, hoi da, bigarren aukera. Sartu egin du, 2 segundo. Baloi epinu ditu jokoan, Kolon. Segundo eta 30 hiru hamarren hobesan da eta Kolonek orain 2 jaurtiketa libre. Azken baten antolatzaien gainean beste behin ardura guztia Bilbao Basketen, Galdetzea, ea kanpoa botako duen, ez? Bigarrena bai. Eta horrekin, erabakita utzi partida. Izan duen keinu horrekin garbi dago partiduan bete-betean sartuta dagoela Andorrakoa, Bai, noski bai, Valentziak ez du txarte gehiagorik, beraz, bueno, bigarrena sartuta ere ondoko marratik atera barko du talde taronjak. Kino Kolonen 12. puntua. Ez dauka denborarik eta hortxe da bukaera poza berriro biribilara. Barcelona, Real Madrid, Valencia, ligako 3 talde nagusienak mendean hartu ditu urrenez urren, urte bukaera ona, urte hasiera hobea. 82 eta 80, Perasubicek ez dio, baina guk baietz Bilbao Basketek denboraldiko 12. garaipena lortu bai du. Ekinaren ekinez, besterik ez, ez baitago denborarik, urren arte!